Maitatzeari nahi diot nik kantatu hemen gaurkoan. Maitatzearen arteari. Nora partitu da gure partitura. Aupa, epa, iepa, iepe. Branka eta bronka bila etorri bazarete jai duzue bai. Guk festa emango baitizuegu. Atzetik. Popatik. Zure lastasun guztiak nahi nituzke lastandu. Madarikatuak atera itzazue zuen eskuzikina gure gorputzetatik, gure desiretatik, gure lastanetatik. Bosteak eta emeretzi, amodio, amodio, bihotzari lanik gehien buruak ematen dio. Maite zaitut, nik zu zaitut, maiteago eta nik txoria nuen maite. Laran, laran, lan, laran, lan, laran, lan, laran, laran, lan, lan. Zenbat aldiz abestu genuen egoak ebaki banizkio. Baina nik nire galderen guraizeekin egunero mozten nizkizun egoak. Bizitza bezalako ipuinik ez dago. Ipuinik ez dago. Mutila nintzelako. Mutilatu ninduten. Gizona izan nahi du gizatiara ona. Maitatzen dakiena horixe da gizona. Zu eta ni korazak erantzirik, larru bizirik, elkarren babesean, biok zaurgarri. Zirenik ere ez nekien aditzak jokatu dizkizut ezpainetan, eta zure lepoan behera amildu zait burua. Ez arnes, eta ez arnas. Miazkatu katutxo batek katilu esnea, miazten duen legez plazeren aienea. Nire isurien eztiak dastatzen zaudenian, iraganta etorkizun gabeko orainaldian, denbora geldituko nuke. Gelditu orkestra. Baina ze hostia gelditu. Jarrai dezala festa! Pero nazazu estiki kikitzikatu zoroki osori janazazu. Janazazu osoki izude karamelu tazunire beroki. Txiki, esadazu arren, biharko egunak gaurkoa dakarren. Denbora patua latzen ari den, argia bidea izarrak non diren. Gabeziei aurre egiteko hitzak ukatzen diguna, zor digu bizitzak. Eskerrik asko, mila esker.